Egun dano izan daia, ni bai ditxatakorik, ni amoriak enun maite, nik ura ezin gaitzesi. Uste dizit, narraiola, ezin dukedan ari. Zeren bada onderitzat, on esteritzadan ari. Jangoikoa muta ezak, otoi ene bihotza. Amoriaren ark bezala, nik ez dudan axola, bortzaz ere gaizki baino, ongi egitea hobeda. Nik naurk ere usiren dut, on esteriztadana. Andre faltaz eniz hilen, balin ba ni lehena. Orotzezi behar dizit, non baitate hobena. Eki ezin medra naite, bai gal neure harima. Bategatik zarri niro, diren orotz arnega.